Eta patxiporretak, nor gara, tarkoizko ipuiak, aztezken dizkizue. Euskaraz bilduma. Pupu eta lore ikusi makusi. Pupu eta lore txor-txor dabiltza, ez aldai ostaiu polita hitza. Ikusi makusi, zer ikusi? Euskaraz ari dira galde erantzuten, baina nola ikasi zuten? Hizkuntzaren doinua jaso zuten txiki-txikitan, erdilo zeudenean pirritzen tripan. Zotinka hasi ziren jaio eta batera, negarrak hizkuntza guztietan ote du esan nahi bera. 6 hilabeterekin esan zituzten lehen silabak Tata, tata, eta mama, mama. ilarak. Laster izango zen tate txokolatea eta tete txupetea. Tete, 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 tete. Tate, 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 Ura izkera dotorea, pirritxe bakarrik ulertzen zuen ordea. Qué favorito, Urtebetetik aurrera hitzak bana-banaka. Batak zioen miau, Miau, miau. besteak apapa. Apapa. Pupu, apatxi egizu. Lore, pabotatzen badakizu. Pa. 2 urterekin zenbat berriketa. Jada esalditxoak osatzen zituzten eta 4 hitzetik bat oker eta 2 asmatu. Timeleta, timeleta. Ez espakatu, ez espakatu. Orain euskararekin jolasa nagusi. Ikusi makusi, zer ikusi? Ikusten dut gauza bat, hasten dena, Mama, mama.